Baina ez dara urtsitik, ilak iluzea bakarri pasako da, eta gure izako da, ilak iluzea horrein lehenengo pasako duen herri gunea. Zan bezala, behar zenik abiatu baitira, Mandibiko akaina pasa, zazpira hilo, eta izazpitik, etxera azkarrean, Zumarra urretxura, ikioti pasata, Zumarra urretxura izango ditugu. Estela. Ondo. Bai, ez? Bai. Eta berne txamarra da aia internare, bai? Bai, hemendik aurre aia, bai. Bai, hobe.